Pantxo edo txuma, mesedez, urbildu kioskora. Adimi proba bat baina zeitu baino. Oraingoan hemen jende kopuron arabera ikusatu partide gehiago izan zaretela eta horren berri ere zeitu, emango dizuegu. Bete dira, 28. plaza, 29. osatzen ari dira. 29. osatzen ari dira. Zako buru, egiten dituzten. Berrogei garrera, osatu berria, 4 minutu bukatzeko. 4 minutu eskar, bukatzeko, 40. plaza, egin berria. Beraz, Olirenen Iriasko marka hausten dute oraingoan, bai, ondo, animo! Gaur Astigarragako plazatik atera behar dugu, obai hau. Herriaren txalua, nuna da, txalua, bega, animo! Festa herriarekin egiten da, venga! Berrogita bigarrena, 3 minutu bukatzeko! Berrogita hirugarren plaza egina, 2 minutu bukatzeko, venga Mikel! Hala zazpi! Berrogita laugarrena, junta torri, berrogita sei! Karo, noski, joko akabeta! Dame, venga, Mikel, venga la zazpi! Jendiak, a ver, txalua, nunca da, animoa! Venga, oye, baina kontu gute! Animo! Gaur plazatik, berrogita bat plazakin ate behar dugu! Oi! Minuto, azken minutua, Mikel! Berrogita zei, oie! Berrogita zei! Mimoak! Plazazti, hola! Bai, jendietzak! Oie! Berrogei segundu bukatzeko! Berrogita zei bukatua! Oi, gure egitezeko, juntatorin, ondo jun bai, abia jun! 20 segundu bukatzean! Hala zazti, beste bat gutxinez! Gauen! Ez esan bukatu azaldela! Gauen! Tio!
Zanpantzarrak, Joandunak, sartzeko. Hola, Sasti. Joandunak, Zanpantzarra sartuko dira. Zanpantzarrak. Bezero zendia lagundu pixka bat bidea eginez. Marjeiki gera gaur, mantapean goxo gordez, laizter ikusi behar dezute esnatu eran edo ez. Zuek dionero dekere, hasi dira berso Setzeko beste, baina olako evoluziak gustoa pasa daitezke. Hori da berez printzipalena, bere neurria hartzea, goizean jeikita lehendabizi irriparron bat jartzea. Plazara irten eta eguna ederki garotzea, eta luzea izanagatik motzena iruditzea. Bate presarik ez dugu beraz, gaurko eguna bukatzeko, sabako fiskatere jugoa, gaurkoan bat azbesteko. Gerizpe hontan ez daude gaizki, gauza garbi esateko. Agian zuek bezain ondo ez, iriak baino beto. Itzaiak behintzat badu horrua, kejar kontuak atana. Ai Jose Mari lasaitu zaite ondo egin dute lana. Baldin kumplitzen ez badute gaur, izango dugu zer jana. Aizkora bezain ondo erabiltzen baldin badezu labana.